Itzordu nagusia bihar izango da, eta, mm, esan barra daukat Carlos eh, Puigdemont eh, jelanetatako presidentearekin egongo garela. Berarekin elkartuko gara, eta berarekin, esan bezala, prozes nola di joan astetuko dugu bilakara nola di joan zentzu diren e, ikusten diren erronkak hemendik epe gutxitara eta horren inguruan berarekin behar isketaldi bat e, izango dugu eta ezan bezala gainera aurreikusutako agendaren e, barruan ba beste ordezkarik politikoekin eta gizarte zibil antolatutako eragilekin elkatzeko asmoa dugu